Bideo honetan ikusiko duguz aldagai motak. Bi motatako aldagaia dagoz. Batetik kuantitatiboa eta bestetik kualitatiboa. Orduan, kuantitatiboa dator kontarretik. Aldagai kuantitatiboa da zenbaki baten bidez ematen denean. Eta aldagaia kualitatiboa da zenbakiaren bidez ez denean ematen. Adibidez, nik inkesta batean galdetu dizuet, zenbat nebarre badituzu? Eta zuen erantzuna izan da zenbaki bat. 1, 2, 3, 4. Beraz, nebarre kopurua da aldagai kuantitatiboa, zenbaki baten bidez ematen denean. Baina gero galdetu dizuet, zure urtebetetzea zein sasoitan izaten dan. Eta zuen erantzuna izan barzan, edo udaberria, uda, negua, udazkena. Baina zenbaki bat. Beraz, zure urtebetetzea zein sasoitan izaten dan da aldagai kualitatiboa. Erantzuna zenbaki bat denean kuantitatibo. Zenbaki bat ez denean kualitatibo.